Las Fellini, nada, no doy crédito. Aste santu hau, badulaken, zoragarria eta sorpresaz betea izan da guretzat. Aste osoan beroian ahal izan baitugu zuen presentziari esker. Osteguna zoragarria izan zen, eta badulake bete zenuten eguraldi txarra gora behera. Eskerrik asko Jeixi eta Birok bakarrik ez usteagatik. Eta nefontzian. Oraintxe irabazi duzu. Itzapizerian. Las Fellini, nada. Ostiralean dena eman genuen berriro Barbarak, eta zerbitzariak lagun asko galdu zituen gauean. Eskerrik asko prozesioak alde batera utzi, eta gu ikustera etortzeagatik, eta txalupan Asierrek eraman zuen. Maitasuna irabazi berri duzu, oraintxe irabazi duzu. Debekatuaren eta algoraren ka. Las Fellini, nada. Oh yeah, I can't believe it is. Superman, oh my god, fuck me. Larun batean, jende askorik espero ezkenuen arren, ez usteko oso atsegina hartu genuen badulakea munduko leku guztietako mutil ederrez betetzen hasi zela ikusi genuenean. Eskerrik asko berriro, zoragarria izan zen, eta txalupan Ikelek eraman zuen. Oraintxe eraman duzu Marbella. Zer gehiago eta zer gutxiago, La Prohibida eta Algorakoka, Maitea? Las Fellini, nada. Tina Turner, venga! Esa pasa! Tina Turner, adiente! Apirilaren bostean, ostirala, badulakea barre egiteko eta primeran pasatzeko irrika zegoen jendearen eldarnioa izan zen. Eta Barbarak, Kaprik eta Nagoreka alegin guztiak egin genituen erraza antzezkinte zen. Eta Koko Txalupan? Oraintxe irabazi duzu. La Prohibida eta Algorakoko letrak datozelako ere irakur daiteke. Las Fellini, nada. Larun batean Kapri eta zerbitzariak Imanol eta Karletirentzako orea izan genuen bere lagun Minez inguratutako ezkongabeen agurrean. Oso zoriontsuak izango zaretela espero dugu, baina badakigu zoriontsuak zaretela. Las Fellini, nada.